Ene segurako aitona, ogia behar zuenean, Kastillara joaten zen, jornalaritzara, garietara. Bere igitaia trebenetakoa omen zen bai, hori bai. Amara ursituen gozez etxean bai, hori bai. Kastillako jornalariek ogia behar dutenean, goi herrira joaten dira jornalaritzara, fabriketara. Kanpoko apizkorrak omen dira peontzan bai, hori bai. Hamaika haur badute gozez etxean bai, hori bai. Kastillako soroez eta Goierriko tximiniez, ene aitona eta kastellanoak jabe bazen ezak. Euren aurren azeak ez lukete iez gehiagorik ikusiko, ez Kastillan, ez Euskadin, ez Kastillan, ez Euskadin.